Bi batzuk amaitzen direnean kontatzen dira. Beste batzuk kontatzen direnean amaitzen dira. Gaur azten dugun 11 egunetako aldiak ez du amaierarik. Erabileraren aroa ez da eta segula amaitzen. Euskararen aldia egunez egun ekinez transmititzen da etorkizunera. Euskaraldia da pasioa eta abentura, alegina eta poza, grina, kemena eta erronka. Urrundi datoz eta asko egin dugu, baina orain hemen gehiago egiteko prest gaude. Euskararen biziberritzeak mugimendua behar du, eta gu elkar mugitzera goaz. Asko gara. Herri batzordeetan antolatutako milaka eta milaka herritar eta voluntario konprometitu lanerako prest eta gogotsu. Hiztun komunitate trinko bat. Gutako bakoitza bat gehiago eta are indartsuago sendoago. Hitzez egiteko garaia da. Eta gu eragitea dugu helburu. Lehenengo pertsonatik eta pluralean. Elkar zainduz, batera bultzatuz, konplexurik gabe, lotsagabe, tinko eta adeitzu. Komunitatea dugu ikur, auzolana lanabez. Eta gure txikian, handia egingo dugu beste behin ere. Euskara mundu oso bat kabitzen den bezala, euskaldunok ere munduan leku bat dugulako, bagara eta nor munduan. Beste inoin ez da euskaraldia bezalako ariketa sozial masiborik egin.